400 motorzaleren motorrotzak izan dira nagusi asteburuan Bermeon. Pergola inguruan eta burujabetasun zelaian bere 10. urteurrena ospatu du Isaro Bikers Bermeotar elkarteak eta urtengoa 9. Magurioz topaketa izan da. Oian Bega eta Zeltas Kortosen emanaldia izan dute, herri baskaria eta ibilaldiak bai larunbatean eta baita igandean giro ezin hobean. Shut my eyes and I'm alright. And if I fall, you'll catch me.